el que probablemente sea el caso poltergeist más importante de la reciente historia de este país. El equipo de El Otro Lado fue capaz de grabar hace apenas 2 días lo inexplicable. Bienvenidos a todos y todas a una nueva... Ongi etorri berriz ere prentsaurreko berri batera, Donostia zinemaldira hementxe dugu El Otro Ladoko taldea gurekin. Eta ezkerretik eskuinera pertsona hauek, barkatu eskuinetik ezkerrera pertsona hauek ditugu. Honetatik honetara dugu Susana Herreras, ekoizlea, Alberto de Toro zuzendaria, Javier Ruiz Caldera zuzendaria, Andreu Buenafuente antzezlea, Berto Romero sortzailea eta antzezlea, Maria Boto antzezlea, Nacho Vigalondo antzezlea, Ugarte antzezlea eta Txen Subiratz ekoizlea. Eta prentsaurrekoa hasteko galdera bat egin nahi nuke bereziki seri sailaren sortzaileari. Askotan sensazioa dut, beldurrezko filmak ikusten ditugunean edo sailak ikusten ditugunean oso horreixa dela barre urduritasun horretatik iristera komediara. Hemen kontrakoa izango litzateke, komediatik iristen gara, baina beldurrera iristen gara. Nola eraiki duzue idea hori, hau da generoekin jolastekoa, eta zein izan zen zuen asmoa hasiera bertatik? Bueno, hau da ideia nagusia, proiekturen ideia nagusia eta gure Movistarreko kidei gustatu zitzaiona, edo atentzioa deitu ziena, zailtasunak deitu zien atentzioa. Eta ahalegindu gara hasieratik gidoia idazteko orduan, saiatu gara une oro, eszenaetan bi gauza kombinatzen eta orekatzen. Hau da, niri buruan sartu zitzaidan ideia izan zen. Modu behar bada irresponsablean, ze beti pentsatu nuen komedia filmak eta beldur filmak gehiago direla komediakoak, beldurrezkoak baino. Eta lehen esan duzun bezala, beldurrezko filmak askotan ihes egiten dute komediara, bizirik irauteko, ez baduzu une batean barre egiten, hain zapalgarria izan diteke giroa eta hain etxegarria, ezin duzu jasan. Hasiera batetik eszenaratzea, kastina eta tonu orokorrean saiatu ginen oreka hori aurkitzen. Hau da, zerbait azpimarratu badaiteke sailean, hori diteke. Eta hori uste dute berritasun gisa ekarri edo eskentzen dugula telesail honetan. Badakizue esku altxan, bai, egunon, mila esker zorionak telesailagatik, bai, Bertori, Natxori eta Andreuri. 3 pertsonaia daude misterio kazetaritzarekin lotuta telesail honetan. Pertsonaia sortzeko orduan dena gidoia izan da, edo bakoitzak beren ideia ekarri duzue egiazko bizitzatik. Ez da dokumentazio lanik egon, ez baitugu nahi telesailaren hasieratik erretratu bat egin mundu honetaz. Erabili nahi genuen paisaia gisa, musika erabili, misterio kazetaritzaren kontsumitzailea garen aldetik, nik lehen pertsonan hitz egiten dut, urte askoan kontsumitu dut genero hori, hau da, tropoak, intentzioak, prosopopeia, musika, pixkat presente dago. Eta hor kokatu nahi genuen, ze kazetari historio bat zen, baina funtziona zezaken, adibidez, egunkari baten erredakzioan. Baina guri poltergeista interesatzen zitzaigun, beldurraren aldetik eta pertsonaiak eraikitzeko erreferente estetikoak erabili ditugu. Referente estetiko saiestezinak, Jimenez del Oso, Andreuren pertsonaiarentzat, Iker Jimenez, Natxoren pertsonaiarentzat edo nirea, ez dakitzen izan daiteke, baina referente estetikoak dira, ez dugu ikerketarik egin gure aldetik dokumentazioan sakontzeko baizik eta haiek eraikitzeko. Eta gero ere interpretatzeko orduan, ez dugu inoren imitazioa egin nahi izan. Hemen funtsezkoa zen denok gako naturalista batean jokatzea eta bakoitzak eman dezala ematen duena. Eta Andreu, jada uste dut, sinetxi egiten duzu Andreuren antzezpena, telebistako handi bat da, pixu handia duena sektorean eta Natxo ere bai.
izar batzuk dira, eta nire kasuan ere hau transmititen dut. Bueno, hau ematen dut, pringatu ba naizela, ez? Txotxolo ba naizela, uste dut hori da egiten dudan gozarik onena. Kastin oso ona, azken batean, baina bai, egia esan, gure lanarentzat, bueno, hilabete batzuren hasi ginen Berto eta ni lanean, eta bi komediagile ginen eta imitazioaren lurraldean sartu behar genuen, eta horixe askotan egin dugu, eta uste genuen telesailak ez zuela hori eskatzen baizik eta eraikitzean niretzat gauza berria izan da. Horren beste urte telebistan, goizetik arratzaldera egin behar dira beste gauza, egin behar izan dut jaun bat, pixkat, nik oskila ematen didan ikusten duen, eta, bueno, zendak izan oskila ematen zian pertsonaiak, baina, zer bat erkitu dugu, tipo, zarkitu bat, bere garaiko ez dena ez dula inoren antzik, baina gogorak hartzen duena, eskutuaren lehen kazetari horiek, nik konsumitu egin nuen, zeia adin bat daukat, eta nik oso ondo konsumitzen dut. Eta zuk, Nacho, nik ere aldez aurreko interesa nuen okultismoaren inguruan aldizkari eta programa kontsumitzaile gisa, eta ikusten du ze alde dagoen beldurrezko zinemaren artean, anglosajoia, iristen zaizkigunak ouijarekin eta mamuekin, gazteak beti jazarri egiten dituztenak, eta jende privilegiatua, eta gero ikusten zenituenean aldizkariak eta okultismo saioak bagiazko bizitzan mamuak jende porrot egin dagoen jendearen inguruan ibiltzen dira, eta beste adin batekin eta profil desberdin batekin. Eta telesail honetan, edo 3 orduko telesail honetan, film honetan, lerro hori ezartzen da. Hau da, errealismo aukeraren artean eta okultismoaren artean. Hau da, zarren kontua da, txikituta dagoen jendearen arazoa. Eta une bat iristen da, Berto eta nik, termino bat genuen, hau da, zarren arteko borroka. Hau da, biek ditugun, hau da, adineko jendea mamu baten kontra. Bueno, kontan hartuta mamuak nola erosute egiten dien jende arruntari edo langilei, bueno, Maria Botok eta Andrea Ugartek zerbait esan nahi duten. Hortik, Eba Ugarte eta Maria Boto esan nahi nuen. Bueno, ni naiz inoiz okultismoaren kontsumitzailea izan, baina zinema fantastikoa eta beldurrezko zinema kontsumitzen dut, eta asko gainera. Nik egin dut gidoian jartzen zuena. Ze ikusi duzuena gidoian zegoen, idatzita zegoen, bikain gainea idatzita, eta sun guztiekin, eta lanean jardun dut, Bertorekin batera, baita ere Andreurekin, eta Ebarekin, eta Alberto eta Javierren eskutik joan naiz eraman nauten lekura. Beraz esan nezake, ikerketa lana egin dudan, ez. Egin dut gidoian agertzen zena, ze irakurri nuenean zoragarria iruditu zitzaidan, Javiri esan nion beti bezala, eskerrik asko egiten dizkidazun opari hauengatik. Eta uste dut, ikusten duzuena dela gidoian dagoena zoragarria benetan. Eta asko divertitu gara, asko gozatu dugu gure artean, elkarrekin egon da, eta gauza asko proposatu ditugu, eta ezin dut besterik esan, eta gainera beldurrezko zinemaren zale amorratua naizela hori mundu guztiak daki. Bueno, ni ados nago Mariak esan duenarekin. Hau da, lana nola egin dugun, gidoia nolakoa zen, Alberto eta Jabek egiteko duten modu hori, hau da, ez dago behartuta. Nik ez dut beldurrezko zinema askori kontsumitu, eta egia esanik ez dut misteriori buruzko programari kontsumitu. Nire pertsonaiari ere ekarri egiten dio hasiera batean, guztiz eszeptikoa dela, eta Juanaren nire pertsonaiaren alderdi honena da, bueno, ezin duela kontatu pasatzen zaiona, hau da, misterio telesail batean gaudenez. Beraz, lana horrela egitean, eta gidoiare jarraitzean, eta
gidaritzapera horretan ikusten du sortzen dela telesailaren esentzietako bat. Hau da, ez du ezeren antzik, ez du ezer islatzen, ez dago ezeren gainean eraikia, baizik eta gertatzen da modu organikoan. Eta gozamen handia da, beraiekin lan egitea, eta aurkitzea lan egiteko modu bat elkarrekin. Orain, jadanik gu genuen oinarri honek aurrera egin du, ze telesail hau, bi generoak nasterakoan, beste zailtasun batzuk baititu, eta beste misterio batzuk. Telesailean barrena etengabe agertu direna, kaixo. Nik Bertori galdetu nahi diot, bai Bertori eta bai Natxori Bigalondori ere, kontsumitu egiten dituzuela saio paranormalak, zer erakartzen zintuen? Eta nik ere pertsonaia hau honetan hautematen dut begirada nostalgiko bat. Hau da, postegiaren aurreko mundu horretara. Ez dakit hor badagoen intentzio kritiko bat ere. Mundu horri dagokionez, gaur egun gauden mundu horri dagokionez. Galderaren lehen zatia zen, nondik gento zen ikusle gisa? Bueno, lehen sarbidea segurenez fikzio bat izango zen. Baina segurenez film bat ikusi nuelen aldiz Poltergeist edo Eskaileraren amaiera aitak eraman ninduen, oso urte gutxi nituenean eraman ninduela. Eta gogoratzen naiz sentsazio hori, hau da beldurrikarragarria pasatu nuela, baina oso ondo ere bai pasatu nuen. Eta hau da zinemaren genero bat, espirituen genero asko interesatu izan zait. Baina liberean nik ez ditut ere gauza gehiago sinisten, eta gaina ez dut gaitasun pertzeptibo oso handirik, zenik ez dut ezer ikusi, ez du gauza rarorik sentitzen etxe batean ilunpean sartzen naizenean, eta batzutan pentsatzen dut. Bueno, ez dago gaizki ez? Zerbait sentitzea, edo adibidez mendian egotea, eta orain, ovni batek etorrik beharko luke belardi honetara adibidez, niri ez zait pasatu. Baina interesa hor dago, eta fikzioaren bitartez, eta horretan oinarrituta, asko gustatzen zait irratia entzutea, eta egiazko munduak ere akitu egiten hau, eta txikitan ere pasatzen zitzaidan, gustatzen zitzaidan pixka bat ies egitea ebaditzea, eta fikzioaz gainera, misterio kazetaritza zen. Egon ninteke, adibidez, saio bat entzuten Belmerren aurpegiei buruz, edo ovni alertarei buruz, beraz nirezako iesbide bat zen. Eta hori nolabait sartuz joan zen nigan, hau da, erabiltzaile gisa, ni erabiltzaile izan naiz mundu honetan, eta historia hau eraiki behar izan dudanean, gosea eta janari elkartu ziren, tresnak lortu nituen beldurrezko historia bat eraikitzeko, eta gainera komunikabideetan gertatzen zen historia zen, eta interesatzen zait hor lan egin baitut azken urteetan, interesgarria deritzot, eta nostalgia eta antinostalgia ere badagoela uste dut. Nik uste dut ideazten dudanean, Rafelekin eta gideilariekin batera lan egin duenean, pixkata murroa ematen digu diskurtsoak ematea edo sermoiak ematea edo azaltzea zer pentsatzen dugun. Ez dakik oso ondo zer pentsatzen dugun. Interesgarriagoa da gauzen erretratua egitea edo panorama bat margotzea eta gero jendeak pentsa dezala. Kasu honetan, pertsonaia hau nostalgikoa, ez da nostalgikoa, berez. Bera, une jakin batean dago, gaurko garaietan, bere burua eraikitzen ari da profesional gisa, dekonstruzio batean dago, prekarietateak eraman du puntu batera, itzuli ezin duena handik. Eta beraz, ez da bai da hori bi munduen artean ematen da. Beraren aurreko mundua, eta mundu horretan bere aita zegoen, aita metaforikoa bere mentorea zegoen, eta ematen zuen mundua errazagoa zela, egia ofiziala zen mundua, eta dena argi zegoen mundua, baina gero badu ere bere argi iluna, hau da. Matxismo zoriontsuaren garaiak, patriarkatu zoriontsuarena, bi muixu ez, guapa, eta beraz, iragan hori ez dago behireda nostalgiko bat, ze hori zaila da.
gogorra da. Eta mundu berriak inork ez dakit nola funtzionatzen duen, ari gara eraikitzen ez dakigun gauza bat, ez dakigu nola errentagarri bihurtu, sareetako gauzak, gero komunikabide tradizionalak daude beren oihu eta garrasiekin, eta beraz, iruditzen zitzaidan interesgarriaz izango zela, baina badago behire da nostalgiko bat, baina aldi berean antinostalgikoa, ere bai nik horrela sentitzen du, niri nostalgia ez zait gustatzen, uste dut oso leku ilunetara eramaten zaituela nostalgiak. Bi motatako umore desberdin daude telesailean, bi genero, beldurra eta komedia, eta bi zuzendari ere bai. Ez dakit pixka bat azaldu nahi duzuen Javier Ruiz Calderak eta Alberto de Toro nola hurbildu zareten telesail honetara. Ba, uste nuen esango zenuela bien arteko gatazka, berak irabaziko luke beti, aurrez aurreko batean. Telesaila denez, modu naturalean agertzen dena da, ataletan banatzea. Hitz egin genuen eta ez da gertatu, inbidia egongo geinake bata bestearen lanaz, niri hau gokitzen bazait, hau ez zaite gokitzen. Erabaki genuen pixka bat, jadanik aurretik malnazido esen egindako eskema errepikatzea. Eta, hau da, etengabe biak elkarrekin lan egitea. Eta Bertori esan genion, eta esan zidan, oso ondo, horrela biak ondoan zaituztet. Eta egia esan, horrela izan da, bai, interesatzen zitzaigun, hau da, generoen zale amorratuak izateaz gainera, benetan nahi genuena zen historia hori aurrera atera, nola Nacho Nietoren ideia aurrera zijoan, bere bizitza aurrera zijoan, eta normalan generoekin lan egitean historioak ibilgailuak besterik ez dira. Terrore sekuentzak egiteko, etc. gaizki iruditzen. Historia horrela erabiltzea, baina kasu honetan beldurra etzegoenean edo komediarik etzegoenean uste dugu gidoiak funtzionatzen zuela. Eta uste dugu hori ere lortu dugula telesailean. Beraz, denbora guztian ez da komedia, denbora guztian ez da beldurra. Hau da gehiago ere badago. Eta uste dugu historio interesgarri bat dagoela batez ere. Eta bi zuzendari bat izan ordez. Eta egia da 10 egunez banandu bere izan genuela eta amorra mantzigun. Eta hori egia da. Aste betean bakoitzak 2 eguneko atsedena genuen eta ez genuen hartu. Ez bestearen filmaketa joan ginen zen. Nola gongonez nitxe jakinda Jaber ari dela. Eta bananduta filmatzen genuenean, beldur nintzen errita ingote zidan, eta nik pantailazok egiten nuen, hau horrela ingo dut eta beak asten zidan, bale, eta nik filmatzen nuen. Nik esan nahi dut, beraiek bi zuzendari gisa funtzionatzen dutela, baina ezinbesteko da ni egotea. Horrela, berari ere pantailazoa bialtzen genizkion, horrela 3 gara, eta 3 oso zenbaki egokia da, desenpateatu egin behar denean, oso gutxitan pasatu da, gauza txikietan egia esan, baina oso ondo zegoen. Eta horrela, botazio oso argi batekin, bizkor batekin, funtzionatzen zuen. 2 bat. 2 bat, WhatsAppez 2 bat. Kaixo, Asier, ETB-tik, informatiboetatik, jolas batekin nahi izan dugu ikusleekin, eta hemen gaur egon ezin duten ikusleen galderak izango dira. Pepa Ipaz, Andreu eta Bertorentzat non egoten gara hobeto. Hemen edo beste aldean. Eta ze arraio dago beste aldean. Hori pertsona horrek ez dutela saila ikusi. Oso egokia iruditzen zait, galdera egitea. Hemen esan nahi du egungo bizitzara ez Donostira. Hau da, galdera esan nahi du. Pepa eta Pazi galdetu beharko genieke. Pasadizo batekin erantzungo dizut. Pertsonaia katalan bat, musikaria desagertu zena koman egontzen 40 egunean. Eta esnatu zenean, esan zien bere ingurukei, han egon naiz eta ez dago ezer. Denok lasai gelditu ginen.
Berto, nun egoten gara hobeto, hemen edo? Beste aldean, ni parafrasatuko nuke txikito dela kalzada, galderaren aurrean, ea beste aldean bizitzarikote dagoen, uste dut ez dagoela bizitzarik, baina Fanta eta Coca-Cola dago. Sí. Y por último, otra pregunta. Eta azkenik beste galdera bat. Nos decía la dueña del café de enfrente del Cursal. Kursalgo pareko... Café bat zinemaldian. ¿Con quién os tomaríais un café? Norekin hartuko zenuke kafe bat zinemaldian? Ze pertsona ezagunekin hartuko zenuke kafe bat? Nik elbertu dut ja euskeraz. Bueno, nik nire ekideekin egia esan. Opari handia da hemen egotea. Eta... ematen du, etortzen garela urtero, ni da lehen aldia etortzen naizena, eta zoragarria irutzen zait, eta oso pozik nago hemen egoteaz, eta espero du kafe bat hartzeko aukera izango dudala, baina oraindik ez naiz gizon honekin egon elkarrezketetan dabilelako, beraz, Berto, zu? Voy a hacer un apunte social. Bueno, apunte sozial bat egingo dut. Gustatuko litzateke kafe bat hartzea etorri ezin diren antzezle guztiekin greba dela eta baita ere eskertzea, ze beraiek ez dauden ez hemen, ni paseatu naiz. Donostitik egun hauetan askoz ere ospetsuagoa banintz bezala. Ze gutxi daude, espetsu gutxi, famoso gutxi daude. Atzo jende asko zegoen iratzetik korrika eta nik esan nuen hau, ez da posible, hau anomalia bada, ez dira benetako ospetsuak etorri. Me interesaba también, tanto Chen como... Baita ere, Chen eta Susanak nola egin zenuten proiektu hau. En una primera fase. Lehen fase batean. Guk taldearekin lan egindakoak ginen, Mira lo que has hecho lanean, eta beraz elkarrezketa ireki bat zegoen, argi genuelako, haiekin lan egin nahi genuela. Beraz kontatu ziguten, nolakoa zen telesaila, eta telesailak badu zerbait irekide komentatu dutena. Ez dauka alde zerretik egindako ezeren antzik. Eta horrek benetan, erronka horrek benetan akuilatu egiten gaitu. Beraz, batzuetan esaten duzu, ez dakit taldeak gai izango den horretarako, emetzegoen bakarrik Berto Media Pro eta gero bi zuzendariak ezin hobeak ziren horretarako. Guk proposatuz gero beraiek proposatuko genituen. Beraz, iruditu zitzaigun oso inteligentea zela, aurreko ezerekin zerikusirik ez izatea. Azken bi galderatarako denbora dugu, kaixo berriz ere, nire galdera zuzendarientzat da. Jakin nahi nuke, zer moduz moldatu zarete Berto eta Nacho eta Andreu zuzentzen, Nachok bere Oscar izendapena ez zigun aurpegiratu, ez zigun aurpegi aurrean jarri, eta Andreurekin, lan egindakoak ginen aurretik, egia da, antzezle lanetan, bai Berto eta Andreuk, ariketa bat egin dutela, trampolinetik jauzi egin dute igeri lekura, egia esan. Baina, benetan, lehen sekuentzia Andreurekin zen komplikatuenetako bat, ensaiatu dugu, gauza asko egin dugu, baina filmatu arte ez dakizu. Eta benetan, hau zabalik gelditu ginen ospitaleko sekuentzian, aur horretan, testua oso luzea zen, nahi baduzu bozketa bat egingo dugu, 3 bozketa. Gogoratzen zea, barrez lertu ginenean, hor barri zenituen, fokoz kanpo zen den, askotan, sekuentzia askotan. Baina zure sekuentzia horretan, Alberto eta ni, hor erronka bat zegoen, irudi publiko bat baitago, eta erronka zen hain zuzen ere astutzea, Andreu Buenafuente zela, eta ospitaleko sekuentzian lehen hartunean esan genduen. Kitxo, uste dut urduritasuna izan zela, eta Nacho Bigalandorentzat
beretaz pentsatu genuen, genekien karisma handia zuela, ze aurkezle arrakastatsu bat egin bertzuen, eta baita ere alde ilun bat ikusi bertzuen, ez dut esan nahi Nacho duenik. Baina zinema genero zuzendari bat denez, beti dago zerbait hor. Baina badago Natxon zerbait misteriotsua, hau da, zuk ez egiten duzu berarekin eta harrituta gelditzen zara, ematen du animalia harrigarri bat dela, ematen du adar bakar bat dela, ni benetan liluratu egiten hau, Natxo. Ez dakit ze gertatu daiteken, zerbait lehertu daiteke edozein momentutan. Ematen du beti iritsi berria dela, bai. Ez, sei. Eta fokotik kanpo egoteari buruz zerbait esan nahi dizuet, txantxa ironiko bat egiten zioten, nolabaiteko pixkat garrastasun batekin ze batzutan fokoz kanpo dago nire atzean. Eta bera batzuetan esaten zuen, fokoz kanpo nago, eta berriro fokoz kanpo nago, eta bai, horrela da, beraz iruditu zitzaidan apaltasun bide batek partekatzen ari zela, Javier Ruiz Calderak erakutsi zidana Anakleto filmatu nuenean, eta oso ondo prestatu nuen filma. Anakleto, ze Spanish movie izan zen kameito bat, eta entre bodas 2 hirusaio izan ziren, eta ez nuen pertsonaia komposizio bat egin, baina Anakleton esan nuen, prestatuko du pertsonaia, eta lehenengo gunean oso motibatua jo nintzen, Kim Gutierrezekin, Kimek eta ni zainduen den auto bat pasatzeak, errepidera begiratzen du, ni beratzean nago, eta bukatzen dudanean, zen nire lehen sekuentzia, eta zen nion sorduri, Javi, zer moduz, egin dut, eta esan zidan, oso ondo, desenfokatuta atera zara. Eta uste dut, samuraiaren bidea dela, desenfokatu egotea. Urrengoan enfokatuko zaitu denbora guztian, Andreu. Ni samurai nahizuna, baina papera pixka komplikatua da. Hau da, ez daki zerbait esan daiteken edo ez. Hemen egiten duen pertsona jori, bai, ez. Esan behar duzuna, ez. Fokua irabazi egin behar da. Esan nahi du nire pertsonaia, bere buruan dago, ikusten duzu, ez dut, hori esatea nahi. Orduan ezin dut bizipenak kontatu. Bizipenak egidoi bira handi batekin bat egiten du orduan. Ez, bizipena da, nire bizipena da, ez dakit. Eske baldar butxakea. Eta zinemaldia oso handia gelditzen zaigu, begi bistakoa da. Kontatuko dut edo ez? Nik esaten dut. Ez du kontatuko? Kontatu. Ez, guain ez dakit. Zertako nire azalean jartzeko antzazele gisa. Edo desenfokatuan egoen, edo ez ninduten ikusten, eta baina ni ateratzen naiz telesail honetan, edo ez. Beti jantzi bera daramat, eta en fin, Mariak esan duen elkarrekintza hori nik enuen izan interakzio hori. Nik ez du olakorik bizi, baina txiste guztiak berari ditzi dizkigu, eta hori eskerrik asko eskertzen dizut ere bai, Andreu. Baina, oso bakarrik sentitu naiz bai. Imaginaos dirigir esto, ¿no? Imaginatu hau zuzentzea, hola egunero. Bai, oso ondo egin dugu. Bai. Azken galdera, zorionak telesailagatik, hemenago, egunon. Zorionak historiagatik, antzezpenengatik, eskerrik asko, 35 minutuko atalak egiteagatik, eta Natxok esaten zuen nik telesaila ikustean, telesaila berez hasieratik pentsatu zen telesail gisa edo momenturen batean planteatu zen film bat egitea. Espero dut bigarren sasoi bat egitea edo gehiago zen ikuste dut pertsonaiek ematen dutela horretarako. Eta jakin min bat, Andreon pertsonaian zure lasaitasunerako ikusi zaitugu 6 ataletan. Ez dut ikusi, gaur belodromoan pasako zaio. Realitate ostioi hor asko errepekatu zenuten, eta hartune bat gehiago, eskerra galdetzagatik ze gai delikatua izan zen. Eta Berto,
sadismo erasoaldi batean, esan zidan, eman gogor. Eta nik hori ezin dut, egin, eman gogor, ez diazu, astintzen, eta azkena zuzenderek esan zuen, naiz eta fuerte eman, ez da ikusiko, esan zidan, hobe ez ematean. Ni horrek bizitza aldatu zidan, aurreko esperientzia batetik gento zen, Mira lo que has hecho, non Eba Ugartek, Belarrondoko bat eman bartzion antzesle bati, eta ia lepoa utxizio, bueno, hori ere ez. Bueno, horregatik nahi nuen beste Belarrondoko bat ze horrek lagundu egiten nindun. Nire gauza hauek lagundu egiten didate. Antzesle oso ona da eta asko ikasi nuen beragatik. Bueno, ia markak utzi zituen eta berriro makilatu behar izan genuen. Eta bida, Mira lo que has hecho nen ikasitakoa eta el otro lado aplikatzea, bueno, ostiak ere gezurrezkoak izan daitezke. Eta egiazko dena askotan ez da ondo gelditzen. Batzutan egia faltsua da eta asmatu egin behar da. Bai, noski. Bai, hor harima ustezu ostiaka eta gero, ez, errepikatuko dugu mikroatzegon ondo, bueno, harreman bat hautsi daiteke horrela. Eta zure galdera berreskuratzeko, Belarrondoka makarrik ez usteko, sekula etzen film gisa pentsatu, telesail gisa pentsatu izan genuen beti. Eta horrela egituratu zen, eta horrela pentsatu zen. Eta horrela ikusi behar da. Eta bigarren sasoiari dagokinez, egia esan orain akituta nago, eta pentsatze hutsak nekatu egiten hau. Izerditzen azten naiz, oso nekatuta nagoelako. Baina uste dut historia hau oso ondo isten dela, eta nik uste dut kontatu beharreko guztia kontatu egiten dela. Eta, hor badago amaiera bat, ate bat ireki diezaioke esperantzari, baina nik uste du amaiera hori merezi duela ze iluna da, eta ni, gustura zantzek gozak ondo biltzea eta gauzak txikituta besterik gabezuztea, zoritxarrez amaierara iritsi gara, prentsaurreko honetan, beraz txalo bero bat eta alde osoari.